Lehenengo puntuakien jarri dizuet izenburu bezala nekazaritzan eta jaurgoan oinarritutako ekonomia zen nolakoa zen aintzinako erregimenaren ezaugarri nagusia. Biztanleriaren 80% nekazaria zen. Lurra, noblezia eta elizaren artean banatuta zegoen. Eta nekazariek ez zuten propietaterik, ez zukaten jaurgorik eta ondasunik. Baina nekazariak jaurgoetan bizi ziren, noblen eta kleroaren menpean. Nekazariek errentak eta zergak ordaintzen zieten jaunei, jaunik ziren jauna normalean eta eliza, kleroa. Elizari ematen zioten amarrena da diezmoa. Lantzen zutenen artean, amarra eman behar zioten elizari, kleroari, diezmoa. Eta metodo tradizionalak erabiltzen ziren nekazaritzan. Eta produktibitatea oso txikia zen. Hemen daukazue, nola nekazariak landan dabiltza lurra lantzen metodo tradizionalekin. Eta hemen ikusten duzue jaurgo bat, hau noblearena zen, hemen daukagu gaztelua, noblearen gaztelua, hemen reserva, hau noblearena zen, baino nekazaria lan egin behar zuten. Eta hemen dauzkagu mansoak, hemen mansoak ere, mansoetan nekazariak lan egin behar zuten. Gizartea, orain latuko dugu gizartea. Gizarte dago privilegioetan oinarrituta. 3 estamentu zuen, noblezia, kleroa eta estatu xea, edo esaten duguna estado llano, edo tercer estado, 3. estatua. 3. estatuan sartzen ziren burgesia, nekazariak eta hirietako klase herritarrak, nahiko pobreak zirenak. Gizarte hau, esan dugun bezala, deitzen da gizarte estamentala. Eta bere oinarri nagusiena da desparekotasun zibila. Zeon, ez ziren berdinak. Estamentu privilegiatua eta ez privilegiatua. Privilegiatuak ziren ejerzitoko kargoa zuzkaten, administrazioko kargoak, eta ez dute zergarik ordaintzen. Berriz, ez privilegiatuak ez zukaten bat ere kargu publikorik, eta estatuaren karga guztiak ez euskaten bere gain, zergak ordaindu behar zizkieten estatuari. Politika aldetik monarkia absolutua dago. Monarkia absolutua dago aintzinako erregimenean. Zertaz datza monarkia absolutua? Jainkozko eskubideko monarkia absolutua zegoen. Hau da, pentsatzen zuten, jaingoikoarengatik zeukatela eskubide hau. Ziela divinoak edo, esan bezala. Monarkak bodere guztiak bere ganatzen ditu. Bakarrik beak dominatzen du dana, bere menpean dago dana. Politika guztia, ekonomia guztiak dena. Honen eredu nagusia, monarkia absolutuaren eredu nagusia da, Frantziako Luis XIV. Deitzen zitzaion eguzki erregea. Eta bea da monarkia absolutuaren prototipoa. Ezkerrean daukezuen irudia da Versailleseko jauregia, deitzen dena ispiluen sala, Salón de los Espejos. Hau, Luis XIV eraikizun, gaztelu hau, eta da poderearen prototipoa. Eta eskuinean daukezue bea, adierazten podere absolutua. Zer gertatzen da? 18. mendean, aintzinako erregimen hau, sartzen da krisialdi batean. Zergatik, zenen eta ekonomia hazi egiten da, 18. mendean batez ere, 2. erdialdean, eta 3. estatuak aldaketak nahi ditu. Zeren ez dauke privilegiorik eta bere bizi modua
ez da bat ere ona. Burgesiaren kasuan, ekonomikoki ondo zegoen, badakizu burgesia zala baita hirugarren estamentukoa, pribilegiorik gabekoa, baina dirua zeukaten. Merkatalgoan ibiltzen ziren, komertzioa zeuzkaten, industria txikiak eta podere ekonomikoa bazeukaten, baina ez zeukan podere politikorik. Orduan, burgesiak gobernuan parte hartu nahi du eta pribilegioak kritikatzen ditu. Zeren noblek dauzkete pribilegioak eta berak ez dauzka, eta orduan berak ekonomikoki ondo egonez nahi du politikan sartzea. Noblek bezala, baina aintzinako erregimenean ez diote gusten, zeren gizartea da estamentala, eta beha da hirugarren estamentukoa eta debekatuta dago. Beste alde batetik, nekazaria jaurgo erregimenaren kontra jarri ziren. Jaurgo erregimena, esango dut erderaz, da ekonomia de regimen señorial, zeren noblek dominatzen dute ekonomia hau, baina beren bizitza baldintzak oso txarra dira eta kontra jartzen dira. Eta hirietan klase herritarrak gehiago pobretu egiten dira. Eta orduan hemen hasten dira aldaketa batzuk. Gainera, ilustrazioa da pentsamolde berri bat, batez ere 18. bigarren erdialdean hasten den mugimendu kulturala eta politikoa, dia teoriko batzuk, teoritzaile batzuk, dia pertsona batzuk oso kultoak, kritikatzen dute aintzinako erregimenaren oinarri ideologikoak. Eta politika eredu berriak proposatzen dituzte. Adibidez, hor dauzkezuen irudia, dia Rousseau, Voltaire, Montesquieu, gero ikusiko dugu bezala zeintzu den. Orduan, labur biltzeko, hori, 18. mendean aldaketa batzuk daude, burgesiak parte hartu nahi du gobernuan, nekazaria protestak hasten dira, eta hirietan klase herritarrak pobretu egiten dira, eta gainera, ilustratuak, erregimena zarraren kontra hasten dira, eta kritikatzen bere printzipioak, eta ilustrazioa edatzen da Europako herrialde askotan.